zartzaroa omen da bizitzaren lege, jaiotzen geranetik hilko garen arte. Batzuk dela diote jakintza seinale, bertara heltzerako ikasiak gaude. Gure aiton amonak opari ederra, kontuan hartu zazu betiko ez direla. Zaindu ditzagun ongi altxorra bezala, beraien gandik dugu ikasi beharra. Nola bizitzak duen beti amaiera, urbiltzen geranean azken agurrera. Eskatuko baidegu laguntzan beharra, atenditu urrengo berso hauetara. Naiz tatu gazte izan, behar dezunian, laguntza eskatzeko premia zunian. Errezibitu nahiko zenuken moduan, zaindu ditzagun gure altxor preziatuan.